de ce moment et nous allons tout faire pour ça. Egunon danori, eskerrik asko bertaratu zareten guztioi, egi iparralderen izenean mila esker zuen babesagatik, gaur egun garrantzitsua da guztiontzat. Avant d'enchaîner sur la table ronde, où il sera question de sujets qui nous préoccupent tous, comme redonner vie à l'engagement des jeunes ou leur rôle dans la construction d'une communauté nationale basque plus soudée, je souhaitais vous faire part de la situation en Iparralde. Iparraldeko gure lagunek, mai ingurua hasi aurretik, azalduko digute beraien lurraldean daukaten gaurkotasunaz eta aurretik badituzten erronketaz. Ici, jour après jour, le fossé entre implication politique et jeunesse se creuse. La méfiance des jeunes envers les institutions en place fait que croître. Il devient de plus en plus compliqué de convaincre la jeunesse de s'impliquer pour développer son territoire car les jeunes ne se sentent plus écoutés, compris ou aidés. De nombreuses difficultés se dressent devant eux dans leur vie quotidienne. Pour autant, nous croyons en la force de la jeunesse, en ses idées, en sa détermination, en sa lucidité et en son potentiel à faire bouger les choses dans le bon sens. Parce qu'il nous semble que l'adage « on n'est jamais mieux servi que par soi-même » résonne en nous tous, parce que nous sommes convaincus de la puissance et de l'efficacité de la mobilisation de la jeunesse. Iparralden, hegoaldeen beste, politika eta gazteon arteko arrakala gero eta handiagoa da. Gure iparraldeko kideek esaten dute, gazteen eta instituzioen arteko arrakala gero eta larriagoa dela, eta gazteek, instituzioak eta politikak ez dituztela beraien gandik gertu sentitzen. Beraien proiektu eta helburuetako bat, egun aurre egin behar diren erronketan, gazteak parte hartzen eta politikan aktibo izaten jarraitzea da. Gazteen indarraren aldekoak direlako, eta gazteen determinazioaren alde lan egin nahi dutelako. Nous voulons être acteurs du présent et du futur de notre territoire, mais nous refusons de ne proposer que des idées abstraites. Nous avons l'ambition de créer un groupe de partage où les plus jeunes pourront être accompagnés dans leur engagement. Un espace de libre expression où chacun pourra partager ses idées et en défendre l'application concrète. Un groupe de jeunes qui œuvrent au présent et à l'avenir du Pays basque. Nous avons déjà défini des axes de travail qui nous semblent être des priorités. Transformer Iparralde en un territoire régénératif et résilient, où la protection et la régénération de la nature est au centre des préoccupations. Une résilience qui s'appuie sur un développement économique plus dynamique et mieux équilibré sur notre territoire. Un développement inclusif qui agit pour la préservation de notre qualité de vie, d'enseignement, qui permettent de conserver nos jeunes talents, de leur faciliter l'accès au logement et à des emplois qui leur plaisent. Ce sont nos enjeux d'aujourd'hui et de demain pour les jeunes de notre territoire qui participeront à cette prise de décision. Gure lurraldean, protagonistak izan behar dugu gazteok, parte hartze aktibo baten oinarritutako lanlerroak ditugu eta dituzte, adierazpen askeko espazio bat izatea nahi dute egi, eta hortarako gatoz gaur beraien aurkezpen ofizial hontara, gaurko eta biharko herriarentzat lanean arituko diren gazteak direlako. Ez dute proiektu abstrakto batetan sinisten, eta oinarri zehatzak dituzte finkatuta. Herriaren eta herrian parte hartzen dugun guztion garapenaren konpromiso sendoa, hezkuntza, gazteria, etxe bizitza eta aurretik ditugun erronka guztietan benetazko irtenbideak emateko helburua. Voilà, j'ai essayé de vous présenter rapidement nos attentes. Ce sont celles qui ont guidé notre volonté de nous rassembler et de nous reformer une section en Iparralde pour Egi. Je suis très heureuse que nous officialisions aujourd'hui Egi Iparralde aussi nombreux. Mais je l'ai dit, nous ne serons pas un club d'idées abstraites.
Et la plupart de nos membres seront des acteurs investis concrètement dans la vie politique municipale et communautaire à venir. Nous développerons aussi d'autres manières de mobiliser la jeunesse, de rassemblements et des activités qui correspondent mieux à ce qu'elle est et à ce dont elle a envie. Gaur itxaropenez ikusten dugu etorkizuna, iparralden gazteek ere badutelako indarra eta ofizialtasun hontan jardungo dutelako hemendik aurrera, beraien komunitatean konpromisoz parte hartuko dute, beraien udaletan, lurraldean eta administrazio ezberdinetan indarra jarriz, baina baita ere komunitatean beste modu batera eraginez eta gazte bezala antolatuta lan eginez. Encore une fois, je vous exprime ma joie de nous voir réunis ici. Merci à tous d'être venus. Eskerrik asko guztioi etortzearren eta jarraituko dugu hurrengo pausoarekin. Mahai ingurura gonbidatzen ditugu Aitor Esteban, Aitana Agirre eta Peio Txeleku. Bueno, hori. Bai, vale, perfecto. Bai, entzuten da? Orain bai. Vale. Hori, gaia kokatze aldera, Egi Iparralde ez da gaur sortu, baizik eta berra aurkeztu egin dela. Izan ere, orain dela urte batzuk zegoen, baina alderdiaren egoera dela eta, gaur arte ezin izan dugu horrelako talde jatorra aurkeztu. Egia da, alderdiak azken urteotan Iparralden presentzia handitu duela, bai, kide kopuruari dagokionez eta baita presentzia instituzionalari eta garrantzi politikoari dagokionez, eta garrantzizkoa da jakitea gaur egun gazteek, Iparraldeko gazteek badutela EH Bairen alternatiba den gaztedi bat, ez? C'est la première fois que les jeunes on a maintenant une alternative réelle à EH Bai pour défendre notre culture, notre langue, notre identité comme un peuple basque et nation basque. Alors, c'est très important que vous étiez ici aujourd'hui. Alors, on commencera. Orduan, pixka bat debate edo mahai inguru honekin
hasteko aipatu duten bezala herrigintzari buruz hitz egingo dugu, ez? Askotan ematen du herrigintza instituzionala eta soziala kontrajarriak diren bi kontzeptu direla, baina iragan batean agian eskutik zijoazen bi kontzeptu izatetik pasada gaur egun gazteok herrigintza instituzionala oso urrutiko gauza bat ikustera bezala. Baina egia da bata ezin dela bizi bestea gabe. Orduan nahiko nuke aldia zuten erantzun edo zer pentsatzen dezuten zuek, gaur egungo batez ere gazte ikuspegi batetik militantzia eta herrigintza horrek ze garrantzi duen edo ze aspektutatik jorratu daiteken. Izan ere ikusten dugu gaur egun gazteek askotan mikromilitantzia antzeko zerbait egiten dugula, agian zuen garaian kezkatzen bagin bazizuen gai batek afiliatzen zineten alderdi batera eta gero alderditik gaia lantzen zenuten. Eta agian gaur egun gehiago egiten da kontrakora, ez? Mugimendu sozial batean sartu eta horrek askotan alderdi politiko batera eramaten gaitu. Batez ere ezkerreko mugimenduetan, baina gizarte bezala badago hor militantzia mota aldaketa bat. Ez da ez hobea ez txarragoa, baina bai egia da herrigintzaren kontzeptua aldatzen ari dela. Orduan ez dakit Aitor igual hasizu eta gero Peiok jarraituz herrigintzaren inguruan. Bueno, bai, gure baduzu. Egunon guztiei. Bai, hau aipatzen duzula, burura jatort lehengo igandean, mitinean, atanon, aipatu neban, agoratuko dozue, zuetariko asko bertan egongo zinen, eta intxaurra aipatzen nebala, eta oskola eta barrukoa. Orduen, erakundezko aldea oso garrantzitsua da, guztiz oinarrizkoa da, hori beharrezkoa da, azken baten herri bat eta gizartearen aurrerapena babesteko, zalantzabarik. Baina egia da, askotan horretan zentratzen garala eta ez dautzugula garrantzi nahikorik ipinten barrukoari, eta barrukoa da gizartean egitea. Gizartean egotea, hainbat lekuetan, hainbat arlotan, zuk dakizuna, gura dozuna eta daukasun balioa emonez. Horrek egiten dau herria, azken baten, hainbet arlotan, gure hizkuntzatik hasita, bebai, eta lan hori gizarte arlokoa taldeka izan daiteke, baina berak, bere jarrerarekin, markatzen dau, zer izango da zure herriaren etorkizuna. Geure denporean lehen aipatu duzu, nik esango nuke gizartean eta gizarteko alkarte eta leku guztietan egoten ginela orain baino gehiago, guzti honetaz hitz egingo du beroago, baina labur biltzeko azkeneko gauza bat neuretzat garrantzitsua dana. Herrigintza egin behar da, baina ez herria kontrolatzeko. Eta askotan batzuk aipatzen dabe herrigintza hori, mugimendu sozialetan sartzen dira, baina kontrolpean egiteko, ideologikoki erabiltzeko, eta hori ez da herri egitea, hori ez da herrigintza egitea. Zuen parte hartzea gizartean guztiz beharrezkoa dau herri honek eta alderdiak, baina ez ezer kontrolatzeko. Zergaran ikusi da egien laguntzeko, bultzatzeko, besteekin batera, gure moduan pentsatzen ez dutenekin, baina, seguru, gauza amankomun batzuk dagozela eta horretan egon behar dela. Ez kontrolatzeko beste batzuk egiten dauen antzera. Peio ez dakit gehitzeko. Lehenik esateko eskerrik asko handi bat zeren guretzat oso garantzitsua da egun hau. Eta ere markatzen du uste dut gure ibilbidean momentu garantzitsu bat. Oso esanguratsu bat da guretzat, oso pozik naz, benetan. Eta eskertu, esan duzuen eskertu behar dira hori antolatu eta gauzatu ahaltan duten guztiak. Nik azken urte hauetan herrigintza nire mainean hasteko bi ikuspuntutik bizi izan dut. Alde batetik, bereziki ekonomia aldetik eta bat, eraikiz azken finean egunero Euskadi osoko lantegi bat, bere aktivitateak egunean erridurugoia iparraldean dituenak, ez zait inoiz ondo funtzionatu gauza hori, beraz. Hola, hobeto. Esaten nuen, herrigintza
nire txinplutik partituko naiz eta gero zabalduko dut. Bi arloetan bizi izan dut. Alde batetik lantegi ibilbidetik, nire lantegiak Euskadi osoko lantegi bat da, ehunarendako 60 lankidetzarena iparraldean da eta 100 Gipuzkoan. Eta hor ikusi dugu zer esan duen eguneroko egigintza horrek. Adibidez, gure lankideetan batzuek hitz egiten dute frantsesa eta gaztelera, beste batzuek gaztelera euskara, eta beste hainitzek ere frantsesa eta euskara. Baina esan nahi du euskara, konkretuki, anitzentzat dela hizkuntza amankomun bakarra. Eta hori egunerokoan beste ikuspegi bat baiten du, beste kultura bat, eta gaude ere gu ekoizle gisa, Euskaditik kanpo diren merkatuen konkistatzaile batzu bezala. Eta euskal ikurra, euskal ikurrina mundu guztien hegoaldean batez ere. Orduan, badauzkagu gauza asko, alderdiari ekarpen bezala emateko, badauzkagu gaur bezalako debateak egiten ditugu, formatu egiten gara, bisitatzen ditugu gure instituzioak eta elkar ezagutzen ere egiten da, erregintza edo bada beste modu bat. Nik uste dut egin askotan, ez egin bakarrik, baizik eta gazte mugimenduak askotan begiratzen direla alderdien sukursal bezala eta ez dutela horrela beste munduko aportaziorik egiteko gaitasunik eta guztiz kontrako pentsamentua izatez aparte, adibidez nik uste dut alderdian momentu honetan gazteok egiten dugun ekarpena alde batetik lehenengoz denbora askoan esango nuke ikusgarritasun asko hartzen ari den belaunaldi bat dela gurea, errelebo hori ematen ari delako, indar berria sartzen ari gara eta badauka horrek ere bere garrantzia, baina beste alde batetik ere, eta agian alderdian guk bai erabakigunetan eta baita gure
kezkak trasladatzerako orduan pixu gehiago izatea guretzat ere onuragarria izango litzateke, eta gustatuko litzateke jakitea zuek biak egikideak izanik, zuen garaian pasatu zarete egik ematen duen guztitik, ez? Azkenan egi abertzale eskola bat da. Egin ikasten dira alderdiaren baloreak zeintzuk diren, egin ikasten da zer den politika, nola funtzionatzen duen, beste alderdiekin, hemen katalanak eta kanarioak dauden bezala, beste alderdiekin harremanak egiten dira, beste pentsamendu batzuk ikasten dira, eta horrek bizitzarako ere balio dizkitzu, hainbat ikaspen ematen dizkitzu. Eta egi azkenan, etorkizuneko eta gaur egungo zuek bezalako liderrak prestatzeko erakundea ere bada. Beraz, nahiko nuke zuek egiri eskaera bat egitea, zer eman diezaioke egik alderdiari, eta zer ikusten duzue, ondo egiten ari garela, ez? Pixkat bi aldeak, alde batetik, zer gustatuko litzaizueken guk hobeto egitea edo egitea, zuzenean, eta beste alde batetik, zer ikusten duzuen, oraindik ere hobeto egin dezakegula. Aitor. Eskerrik asko. Bueno, ez pentsau arazoak oso ezberdinak direnik, denbora konparatuz, baina nik zer eskatuko neuke? Beitu, oso garrantzitsuak zari, alderdiari argia emoteko. Hau da, denbora berriak nundik datosan, zeintzuk dira kezkak, nun azpimarratu behar neukez gure jarrerak non hartu erabakiak zuek. Argia, emon dauzkuzue horretarako. Baina horretarako ere, beharrezkoa da alderdian, beste edozin alderdikide bezala parte hartzea. Nabil bakarrik erakunde barruko instituzioetan, organuetan, jakina baietz, baita ere ekitaldi guztietan, naiz eta txikiak izan, bertan egon behar da, alderdiaren presentzia ikusi behar da, eta gaztetasuna dagoala, danetan, azken baten konpromisoa alderdiarekin. Baina hor, arazoa daukazuen nik ulertzen dut, guztiz ondo, arazoa daukazue eta alderdiak arazo bat dauka, ez bakarrik gazteak, alderdia egokitu behar dugulako. Hau da, gertatzen ari dena, alderdikidei harinago, errezago, gure iritziak jakinaraztea egin behar dugulako beste modu batzuetan. Parte hartzea ere errestu behar dugulako, hori zala eta txostena egin genduen eta orain erronka estatutoak aldatzeko. Beste hartumonak eukiteko beste modu batzu bilatu behar ditu, baina zertarako hartumonoiek informazioa partekatzeko. Bai alderdikiden gana, baina baita ere alderdikiden gentik eta jende gaztegandik gugana ikuspuntu hori erakarteko. Hortaz, aldaketa batzuk egin behar ditugu alderdian, eta nik itxaroten dut zuek guztion gandik, parte hartze hori eta ideiak emotea, eta gero ia igartzen dugun, zelan egin behar dan. Baina, belaunaldiak pasatzen dira, bakotxak daukie euren ikuspegiak, euren erronkak, eta zuek emon behar dauzkuzue argia, gero alderdiak erabakiko dau. Baina zuek jarri behar dozue, asentue, nun dagoen garrantzia eta zer kelkatzen zaituen. Ongi egiten duzutena, eta hortan alderdiari buruz ere pentsatzen dut aurrera pauso batzu jadanik eman direnak da Euskal Lugalde ezberdinen harremana indartzea eta gertutzea. Gaurko etxenplua bikaina da. Eta demora gutxi, zonbait hilabide ari girela harremanetan eta baina nik senditzen dut badela mami indartsu bat eta lehen pausoak baizik ez direla. Eta agian ekitaldiak egirenak, ez baita ez bada egi egunak, baina elgar trukatzeko momentuak biderkatuko ditugu mugaz bi aldetan. Eta hori garantzitsua da, errigintza aipatzen ginuen. Eta bigarren gauza, egiren ikuspuntutik, ez dakit hitz hori ezagutzen zuten egoaldean akulatzea, akuilua emaitea. Nire Aitona Amonen etxaldean nintzelarik, zeren behiak eta ardiak pusatzeko makinaren puntan, bazaren txista tipi bat aintzinarazteko hori da akuilatzea. Behar zeharete izan alderdiaren akuilatzaileak.
Kontuz gero, behiak igual ebustan joko dutzu. Baina neurtuko duzue. Nik uste otakuioa beharrezko da. Da guk behar zaitu egu. Lehen esan dautzuen agaitik, konfiantza daukate zuok guztiongan. Esan behar dauzkuzue, nundi doa zen gauzak, zerk kezkatzen, ze kezkak diran belaunaldi barrietakoak. Bueno, hor aldaketa prozesu baten gagozelako, eta hor oso beharrezkoak zarie, baina badagoz bidean alderdian. Erabilizu ez, egizu ez. Ausartak izan behar zate. Momentuko testu inguruko mugatze gauzetetik aratago ambizioa beti erakutsi. Bai, beraz, hola laburbiltzeko alde batetik inkonformismo hori edo bultzatu behar dugu, eta egia da, Aitorrek pixka bat aipatzen zuen, eta ja horrekin urrengo, hausnarketara edo joko dut, da gure parte hartzeko moduak aldatu dira, eta egia da, agian alderdiak oso egitura zurrunak ditu, horrek bere alde honak dituela, baina agian gaztediari pixka bat kostatzen ari zaio hor sartzea, alde batetik gaur egun bizi dugun azkartasunaren denboragatik, eta hor agian transmisio puntu bat edo nolabait galtzen da edo ez da guztiz betetzen. Egia da, guztiz gaizki ere ez garela egiten ari, badauzkagu gazte politikariak, baina bai agian transmisio horretan aprobetxatu beharko genukeela zuen belaunaldietatik eta zarragoetatikan jaso deguna eta gure garaietara egokitu zen. Azkenean, gaur egun ikusten dugu, agian alderdian betidanik egon diren hori egitura zurrun horiek, dela guk sare sozialetatik askoz militantzia edo gehiago egiten dugulako, eta askotan horretara mugatzen delarik gainera. Baina, azkenean, pixka bat lehen aipatu dugu ez, militantzia aldaketa hori ere, agian gai konkretuagoetara joan dela, sare sozialen azkartasunak eta minutu bateko bideoak eta horrek ez du laguntzen benetan ideiak eta proiektuak ondo azaltzen, eta azkenean guk zerbait egin badegu ondo dira, herri honen erabaki estrategikoetan erabaki onak edo zuzenak hartu eta asmatu, eta hori esplikatu egin behar da, baina sare sozialek askotan ez dute horretarako parada ematen. Baina, egia da, nolabait ere, askotan entzuten detenean gazteak ez direla politikan interesatzen, nien nago ados. Interesatzen gara, beste modu batera agian. Eta egia da, guk ere adaptazio lan hori egin behar degula askotan, baina iruditzen zait, agian, alderdian ere egon beharko liratekela mekanismoak, agian ez mekanismoak, ez dakit nola zeitzera bili, baina bai moduak gazteok baditugunak kezkak eta ideiak eta proposamenak modu erresago batean egiteko. Zegia da, agian batzoki batera joan eta kaixo, nire ideia hau da, ez da oso erresa. Orduan, batez ere adibidez hemen iparraldeko eta hegoaldeko kezkak ez dira berdinak. Eta horteara goaz orain, adibidez iparraldean azterketak euskeraz egiteko borroka dago. Guk hortan adibidez badaukagu zer eman, baina gure arazoetan ere hor badago mugaz gaindiko lankidetza. Orduan, aurretik eman dituzuen erantzunak edo pixka bat batuz eta kontutan izanik hegoalde eta iparraldek elkar lan egiteko badugula orain aukera, badugu jendea prestua, jantzia bere gaietan, eta baditugula tresna berriak eta militantzia modu berriak. Zeintzuk, ze moduta uste dezute erakarri ditzakegula gazteak alderdira, edo zer eskaini diezaieke alderdiak gaur egungo gaztei, bai iparraldekoei eta baita hegoaldekoei. Igual nahi bat zu Peio hasi zuk? Testu ingurua ezberdina da. Iparraldeari doakionez, alderdia freskoa da, oraindikan gaztea da, eta dena irabazteko du. Beraz, leku asko dago borrokara jauteko. Ni ari naiz urrengo urteko hauteskundeak prestatzen eta zerrenda bat montatzen kanbon, eta hiruzpalau gazte, ogoi, oita bat, oita bi, oita hiru urtekoak sartuko ditut postu importanteetan. Ez dira baita ezpada alderdiari, ez dira politizatuak oraindikan, ez dira euskaldunak senditzen dira, baina uste dut lan molde horren bidez, egin kontzientzia politikoa indartuko dutala eta agian guri gerturatuko. Eta alderdiaren barruan,
egia da guk ahal bezain ardura emaiteko aukera dukagula, zeren egia esan ere ez da gauza handirik galtzeko. Beraz, Matil Bilakadu Amiarritzeko presidentea, gure hautagai nagusienetan, Graxian, ez dakit, oaindikan iritsia denez, baina, Graxiana, gure postu ikusgarrienetan ezagri dugu, eta horrek laguntzen gaitu, eta gainera oso gaztetzen du ere alderdiaren aurpegia. Beraz, horrek erresten du, eta guk bide horretatik segitu behar du, eta gero, uste dut gauza garrantzitsuena da, kontzeptuetatik eta ideietatik aratago, bi erronka, egia da gazteak formatu gure historiari, gure balorei, gure filosofiari, zer dena benetako abertzaletasuna eta nola gauzatzen dugun, eta ze proiektu konkretu, ambizio handi edo ertainekin, martxan ezartzen alditugun, konkretuki gazten bizitza hobetzeko. Bueno, zuk lehen gizarte zareak aipatu dituzu, eta ez da bela balio behar dan moduan azalpenak emoteko. Baina, nik esango nuke lehenengo ondo erabiltzen eta erabiltzen hasi behar geunkela. Ze jende gaztean gana hurbildu gora badu gure mesua, eske bertan dau, jende gaztea, ez beste mediotan, bertan dau. Eta orduan, denbora gehiagokin azaltzeko edo gitxiago erabiltzen jakin behar dugu. Eta behar bada, hortik jasaten dauen mezuak, erango gotze, sakonago beste medio batzuetan informatzeko eta abar. Orduan hori erronka nagusi bat da alderdirako, eta bat garrengo alderdi prestu eta izan gura badugu, hori argi daukadugunok buruen eta gehiago eta hobeto erabili behar dugu. Eta batez bere, medio horiek erabiltzen da benei zuzenduta gazteak, batez bere, ez da. Nik egia esan ezin dautzuet, nik bizi izan dako gaztean nintzaneko epika, ezin dautzuet eskaini. Denbora ezberdinak dira. Orduen, nosipenean polizia atzetik, kartelak egin, pintadak, manifestaldiak egunero kalian eta denborak aldatu dira. Beste epika bat da. Lehen errigintza aipatu duzue. Eta da eguneroloko lana eta zure aleinak zeo zertarako balio dauela ikusteak. Eta egia zan alderdiak txarto ikusita gaurko egunetan. Politikarien erruz. Ez dut uste honetan Euskal Alderdi Jeltzalea errudunik nagusiena izan denik aldiz kontrakoa esango nuke. Baina, ospe txarra dauka politika gaur egunean eta horretan aritzen bazara, kritikak euki zeinkez, jendea pentsetan dago aprobetxaten zabiltzela, naiz eta ezer ez gertatu, medioetan agertzen zara askotan ez gauza honetarako, zu semalabak daukozuz kontuz, ikastolan eta zer jarra. Orduen, ospetxarra deuko, baina badago egitekoa. Eta orduen zelan erakarri aldozu jendea, eredugarritasuna. Zuke erakutzi behar dozu beste modu bateko azarrela, alderdiak beste modu batean jokatzen dagoela, nik hori oso argi daukat. Eta erabango dut, indartzu. Azken baten, jendeak ikustea, benetako lanean eta zure helburuak lortzeko ari zarela. Eta erakarri gero gaztei zelan, lehen eskatu dutzuet, argi hori emotea, ez da? Zuek argitasuna boten baduzkue, zein gai diren garrantzitsuenak identifikatuta, urten bideak emon. Beste dozeinentzat egiten dugun bezala, jendeak erantzunak behar ditu. Hemetik dagoala bidea, uste dut. Gazteek bebai. Behar bada, azpimarratuko da bez gauza batzuk, bestea baino, horretarako gura dute argi hori, baina erantzunak emon, ez orduan nik uste dut lehenengo hurbildu, egin behar dugu, ez gara hurbildu.
tagozan lekuetara, jende gaztea zagozen lekuetara, bigarrena eredugarritasuna, eta hirugarrena erantzun zehatzak emon, ze hori bai. Eskatzen duzu ez gauzak, orain, eta konkretuak. Bueno, ahaleginduko gara, behar bada gauza guztietan ezinezkoa izango da, baina behintzat erantzuna eta bidea erakusten ahaleginduko gara. Bai, azkenean, guretzat ere garrantzitsua da alderdia bide lagun daukagula jakitea zen, azkenean egia da erronka gehienak partekatuak ditugula, baino lurralde bakoitzak eta belaunaldi bakoitzak bere erronka propioak ditu. Eta bueno, vous me pardonnerez, mais mon français n'est pas excellent, alors je vais lire. Les défis du PMB EGI en Iparralde ne sont pas les mêmes que EGI et PNV à Negoalde, car le contexte politique, institutionnel et identitaire n'est pas le même que celui de Goalde. C'est vrai que les PMB n'ont pas en Iparralde la même implantation historique ni que dans la communauté autonome basque ou navarre, on peut dire. Et ils doivent donc, ou nous devons, gagner visibilité et légitimité ici, dans un paysage qui déjà est marqué par d'autres forces comme EHV dans le cas de jeunesse. En partie EHV, que c'est un mouvement qui essaie de quelque manière de nous isoler parce qu'ils nous détestent. Et puisque nous sommes aussi une alternative réelle, même dans ce moment, et parce qu'un événement comme celui, l'EGI Eguna Iparralde, démontre notre force, non? Alors, on sait qu'en France, on n'a pas les structures spécifiques ou les statuts spécifiques qu'on a en Egualde, surtout aux communautés du Pays Basque, et cela limite les leviers d'action politique institutionnelle. Le défi pour nous est donc de s'adapter aux institutions françaises, l'État, les départements ou les communautés du Pays Basque, pour défendre notre vision basque du chose. Attirer la jeunesse d'Iparralde, qui vit parfois plus en français qu'en basque, c'est une triste réalité, et qui n'a pas toujours une conscience politique aversale et développée, est un vrai enjeu pour EGI. Et il faut créer des espaces basques, jeunes, modernes et inclusifs comme aujourd'hui et comme EGI Iparralde, parce que le basque est encore plus minorisé qu'en Iparralde qu'en Egualde. C'est plus important que jamais de soutenir l'Euskara et la culture basque. C'est une priorité pour nous. Et c'est vrai que c'est la demande des moyens qui peut-être ne sont pas si grands comme en Egualde et des alliances aussi dans les parties aversales d'Iparralde. Alors, on doit construire des ponts avec d'autres acteurs politiques, mais avec respect aujourd'hui. Et aujourd'hui, c'est EHV peut-être les seuls partis aversales qu'on a à Iparralde, mais c'est nécessaire d'avoir ce respect pour nous et que nous ne sommes pas un défi pour eux. Alors, sans renier de notre propre identité politique, c'est un exercice délicat mais indispensable. Et je voudrais savoir qu'est-ce que vous pensez que ce sont les défis de EGI Iparralde surtout, mais aussi de PMB ici à Iparralde, et aussi parce qu'on a adapté notre réalité aux identités et aussi à la situation actuelle d'Iparralde. Zure frantsesa bikaina da, Aitana, bikaina. Nire baino beto. Euskaraz esango dizuet eta gero frantsesez esango dut. Sekretu bat esango dizuet. Hemendik 15 urtera, EAJ izango da Iparraldeko alderdirik nagusiena. C'était pour avoir les applaudissements avant que je l'ai dit en basque. Je vais vous révéler un secret. Notre parti sera le parti dominant du paysage politique d'Iparralde dans 15 ans. Mais avant ça,
avant qu'on ait 800 à 1000 affiliés, parce que ça suffira pour dominer le parti, pour dominer le paysage politique, il faut qu'on avance avec intelligence, opportunisme, pragmatisme, mais aussi réactivité. Et l'élection majeure, l'élection maire pour nous, c'est les élections municipales. Elles auront lieu en 2026 et puis ensuite en 2032. Pourquoi c'est majeur? D'abord parce que ça permet de rentrer dans des majorités municipales et d'illustrer l'exemplarité à laquelle appelle Aitor Esteban, et j'ai beaucoup aimé ce terme-là dans le discours de Donosti. Et puis ça permet de faire avancer certaines de nos idées concrètement dans certaines municipalités, et au-delà de ça, évidemment, d'essayer d'influer, voire, je l'espère, de prendre le pouvoir à la communauté Pays Basque, qui est, avec toutes ses faiblesses, avec toutes ses difficultés, la première institution d'Iparralde depuis 250 ans. Donc c'est très important pour nous. Et pour ça, on va être malin. J'ai écouté récemment un bout de discours d'Arsaius qui disait, parfois quand il faut réparer le toit, quand il faut boucher une fuite d'eau, on ne regarde pas forcément avec qui on va, mais on y va parce que ça permet de faire avancer le pays. Donc on va essayer d'attraper le plus de postes possible avec des partis et des mouvements, des personnes qui nous sont compatibles, bien sûr, qui partagent l'essentiel de nos valeurs, pour rentrer dans le plus de majorité possible. Parce qu'en gagnant des postes, en gagnant des fonctions, on va montrer ce qu'est la méthode PNB, comment on peut être exemplaire, et on va gagner en visibilité. Et on est le seul parti capable de bâtir des liens avec les partis non abertzalés. Aujourd'hui, tu as dit, et Etxebai, c'est peut-être le seul parti abertzalé. En fait, je crois que le seul parti abertzalé d'Iparralde, c'est nous. Et Etxebai est un parti de gauche qui se dit abertzalé. Mais je les ai trop vus approuver des décisions contraires aux intérêts d'Iparralde, notamment à la communauté Pays Basque aujourd'hui, qui ont renforcé les déséquilibres, qui ont renforcé la place des résidences secondaires, par exemple, pour douter parfois de leur abertzalisme véritable. Nous portons un véritable projet pour le territoire, et on va le porter haut, parce qu'on est les seuls capables à créer ces connexions entre des gens qui ne se sentent pas abertzalés, entre des gens qui sont effectivement abertzalés, y compris des Etxebai, pour les faire avancer plus vite, plus loin, plus fort. Et à court terme, c'est ça notre enjeu. Doubler le nombre de nos affiliés et tripler ou quadrupler le nombre de nos élus. Et vous verrez que les pas qu'on a donnés, les premiers pas qu'on a donnés ces 4-5 dernières années, si on les démultiplie à ce rythme-là, ben c'est le chemin à suivre pour que dans 15 ans, on soit ce parti dominant. Bon, l'objectif de construire les pays et d'accroître les sentiments nationaux basques. Ça, c'est l'objectif. Je crois que nous avons fait des progrès tant que en représentation institutionnelle que les structures du parti. Et d'ailleurs, je tiens à féliciter les Alderdiquides, les membres du parti, en Iparralde, par leur dévouement. Et l'année dernière, lors des élections législatives françaises, je visitais les 3 territoires et dans toutes les communes que je traversais, je vis d'affiches du parti, dans toutes les communes, aussi petites soient-elles. Merci beaucoup. Pour bien évaluer ce qui a été fait, on doit garder à l'esprit que les lois électorales françaises rendent très difficile pour les partis minoritaires d'avoir représentation. Et alors, on doit concevoir une stratégie différente à celle de Goalde, en tant qu'alliance, et aussi de nous présenter en société. Alors,
je crois que le terrain est préparé sociologiquement pour que les gens des pays s'identifient à nous. Mais je dois avouer que nous avons un défi pour mieux nous faire connaître. Les gens doivent savoir qui nous sommes, qu'est-ce que nous représentons. Mais je suis absolument convaincu, comme vous, que plutôt que beaucoup ne les croient, le PNV aura des résultats remarquables en Iparralde. Alors, pour finir, on a un projet moderne, inclusif, basque, jeune, démocrate et engagé au territoire. Alors, on est les seuls partis abertzale d'Iparralde. On sait ça. Mais mars 2026, on a des élections que tu as déjà commentées. On doit faire mieux connaître les partis à Iparralde parce qu'on a un projet très, très fort et très intéressant pour le territoire et pour Euskadi. Donne-moi 3 clés ou 3 idées que les jeunes d'Iparralde ou les jeunes basques d'Iparralde doivent savoir et qu'est-ce qu'on peut faire pour aider PMB être les partis qu'on doit être pour arriver là mars 2026. C'est une question difficile et je ne m'étais pas préparé à celle-là. Les jeunes peuvent beaucoup nous apporter dans la visibilité de nos candidats futurs. Ce serait essentiel. Et il faut qu'ils soient là aussi pour nous rappeler nos combats majeurs. L'Euskara. L'Euskara est en danger de mort en Iparralde, est en danger de mort. Si ça continue, il y a 10 000 nouveaux habitants qui rentrent en Pays Basque Nord tous les ans. Il y en a 7 000 qui sortent, ça fait un solde de 3 000 seulement, 1%. Mais 10 000, ça veut dire que tous les 5 ans, il y a un nouveau Bayonne qui rentre en Iparralde. Ces gens-là ne se sentent pas basques et ne sont pas bascophones. Notre défi, c'est de faire en sorte que eux se sentent basques et votent PNB demain. Et pris conscience de ce qu'est la nation basque et de sa singularité en Europe et dans le monde. Donc, et les jeunes, vous pouvez être avant-gardistes en la matière. Vous pouvez beaucoup nous aider là-dessus. L'Euskara, l'inclusion des néo-basques, et ensuite, l'autre grand combat d'Iparralde, c'est l'équilibrage du territoire. Aujourd'hui, vous ne le percevez peut-être pas comme ça, vu du sud, mais il y a une véritable fracture qui est en train de se créer entre une côte hypertrophiée qui est surattractive, avec toutes les conséquences que cela engendre, notamment sur le logement, qui crée de plus en plus d'activités, et les pouvoirs publics n'ont pas contrecarré ça, au contraire, malheureusement, ils ont favorisé cela, et un Pays Basque intérieur qui est encore en déprise, où il n'y a pas assez d'économies qui s'installent, où l'enseignement supérieur est à créer, et là aussi, la jeunesse peut être un aiguillon. Et elle doit dire aux politiques, c'est vers ça qu'on veut aller. Un territoire équilibré et un territoire qui regarde aussi vers le sud. Beraz, bukatzen joateko, jarri dizkigutzun etxeko lanak, lurralde oreka zaindu, euskera zaindu, bultzatu eta ikasi, eta alderdiaren programa edo ideologia ezagutzera eman. Ez dakit zerbait gehitu nahiko zenuketen? Nik uste dut ondo zentratu dituala gaiak. Gainera, lehen aipatu dugu estrategia berezia, bere bizikoa Iparraldarako behar dugu.
Eta horrexegatik gure konfiantza osoa iparraldeko gure erakundean. Eurek finkatuko dute zein izango den bidea eta gu guztiok laguntzeko. Badakigu. Eskerrik asko. Besterik gabe, eskerrak eman nahi dizkitzuen mahai inguru honetara etortzagatik. Benetan, ideia franko atera dira eta interesgarriak, bai alderdiaren erronkei buruz, hegoalde eta iparraldearen arteko amankomuneko eta desberdinak diren erronkei buruz, eta baita gazteok egin behar ditugun lanketa hoiei buruz, baina baita emozionanteak edo ilusiogarriak diren erronkei buruz. Beraz, Julen Carrioni sarrera... Nik gauzatxo bat gehitu gura neuke, albaneu, maitzeko. Zuok errealitatea zarie, une honetan, alderdi honetan. Nik atan honezan eban eta barriro erbikatzen dut. Bazagoze gure barne erakundetzan, ebeben bebai. Dagoz pertsona gazteak. Hemen zuen artean dagozenak. Horrek zeo zera esan nahi du, nire denboretan ez egozan, hain gazterik. Eta gero baita ere erangundi publikoetan. Baina zuek guztioi eskatzen dautzuet gauza bat. Herrigintzaz hitz egiten egon gara, denbora luzean. Zaizue pentsatu, alderdi politiko baten sartzen zarena, zure etorkizuna, politika zuzenan, politika orokorrean, aritzea izango danik. Badagoz hainbat arlo gizartean egiteko. Horretan zuek egotea beharrezkoa dugu. Eta hori hortik asko aportatu aldozue, emon aldauzkuzue, alderdiaren onerako eta aberriaren onerako. Orduan, herrigintza hasten da, gizartean, esan duzue, beste modu batzuk egiteko, hori bateragarria da. Alderdikide gisa, baina egon, elkartetan, mugimenduetan, eta abar, inposatu barik, baina egon, lan egiteko prest. Eta beste gauza bat esango dutzuet. Sarritan gaztei esaten ez jakena, nik uste dut gauzak dira moduan azaldu behar dela. Alderdi politikoek askotan hitz egiten dabe gaztediaz. Baina ez pentsau gaztediaz kezkatuta dagozenik. Alderdi politikoak normalean urrengo hauteskundeaz kezkatzen dire. Eta zuek adineko jendearekin konparatuta gitxiago zarete. Botuak adineko jendeen artean dagoz. Eta beste alde batetik, gitxi zarie eta gainera gitxitan parte hartu. Politiketan edo boto moten eta abar. Orduen, holan jokatzen dabe alderdi politikoek. Baina guretzako ezberdintasun bat dago. Gu ez gara edozein alderdi politiko. Guk zer daukogu eskuartean. Herri hau bizirik irautea. Herri honen arima eta nortasuna bizirik mantantzea. Eta horrexegaitek guretzat bai sariela ardura. Guk bai kezkatu behar dogula, garela, gaztediaz. Horretan ezberdintasuna. Eta horretan ere Euskal Alderdi Jeltzalearen balioa. Uste dut, Txalo Zaparrada honek demostratzen duen bezala gauza gutxi gehitu daitekela esan dezunari, beraz, honekin uste dut bukaera ezin hobea ematen diogula mahai inguru honi, eta beraz, Julen Carrionek hitza hartzeko eta zuei eskertzeko, beste Txalo Zaparrada eskatuko nuke. Bueno, segitxi gehitzuleik ez, olako izlarizekaz, mahai inguru honegaz, Eusko Gaztedin izenien bakarrik eskarrak emon, bai Aitor, Peio, Aitana, Matilde, Matiu, Danori, Grazianeri,
Naierari, hemen egon zarenari, hemen lan itxela gondatxetik, abantolatu balizeteko, eta danok dakigu, eta egon garenok zelako lan egondan, beraz, babizatu jotzez, eskerrik asko hau posible eitxearren. Horregaz lotute, gauzetxu bat esatie guzteko jakun egin moduen, argi geratu da alderdizek sustraizeko zela, iparralden bebai Euskadi osoan, lurralde danatan, eta sustrai horrek ondo dauzela, osasuntxu dauzela eta sendo dauzela. Eta geurtik aurrera bebai, kimu barri bat okingo dugule Iparra Euskadin, eta kimu hori sendoa, osasuntxue, eta itxela izango daan zelantzarik ez dekogu lehen batzu bakarrik lotute amaitzuko dugu hau, eta zeueri, bintxet, simbolikoa da, detetxu bete eskeniz, aberri eguneko lehemi dino moduen alderdizia gara, mundiala gara, beste lema batzuk izaten eben bebai, talde lanien garela indartzu, eta batera enbier dugula aurrera. Orduen eskerrik asko, eurrera batera, eta beti bide lagun. Etorri mesedez.